Euskadi merkatu bezala, destino bakar bezala saltza. Hau da, Euskadi Basque Country gure marka izan behar da ezaguna munduan. Herri bezala gea herri oso teknologikoa, industriala, gure jendea, bueno, kalitatezkoa da, gure produktuak bezala, eta guzti horrek erakartzen du turismoa. Guzti hori saldu behar deu, marka bezala, eta hori, destino bakar bezala. Leku asko ditugu, gauza desberdin asko, baina guztiok osatzen dugu Euskadi, eta hori izango da gure helburu nagusia. Gure jendea, izan dadila baita ere, sektore ekonomikoko eta garapenerako traktorea. Izaten ari da, lan handi egiten nahi dira, profesional handia dira, baina guztion laguntzarekin hori lortu behar dugu. Oindikan gaztea da, baina profesional oso onak daude, eta lortu dutena da azkenean, barne produktu gordinaren 5.6% bitartean dago dagoeneko. Beraz, potentziala handiko sektorea eta lan handia, bueno, eskaintzen baldin badiegu, seguru lortuko degula emaitza onak izatea. Bi gauza egin behar ditugu horretarako. Alde batetikan, instituzionalki konplizidadeak bilatu behar dira, nik uste azken urteetan egon gehala sakabanatutua, bakoitza berea egiten. Euskadi txikia da, baina ezaguna da izaten ari da munduan, beraz, guztiok elkarrekin egin behar dugu. Lurralde bakoitzak bere berezitasunak ditu eta bere arlo garrantzitsuak, baina guztion artean egiten dugu Euskadi eta hori da garrantzitsua. Eta beste alde batetikan noski Jaurlaritzak beti egin duen bezala, elkarlanean publikoak eta pribatuak elkarlanean aritu behar dugu. Nahi deguna da batez ere nazioartera begiratu. Gero eta gorago dijoa nazioarteko portzentaia, bisitarien portzentaia, eta nahi deguna da haratago joan. Nola, ez bakarrikan turismoa bakarrik salduz, asko daukagu eta oferta handia dago, baina baita ere profesional asko etortzen dira Euskal Herrira, kongresoa direla, enpresen bisitak direla, hau da, beste gai ekonomiko, beste mota batekoak nolabait sustatzera. Orduan, etortzen direla aprobetxatuz, gera daitezela Euskadin eta ezagutu dezatela gure hiriak, gure mendiak, hau da, turismoari lotuta, baina ez turismoa bakarrik, osoa salduz. Beira, nahi asko gustatzen zait, agian orainan bizi naiz baita ere, baina nik uste gainea oso garrantzitsu bihurtzen ari dela, Flixaren inguruan eta geoparkearen inguruan. Oso polita da, Zumaiatikan atera, eta Sakoneta aldera joan mendiz, eta gero, marea kontrolatu, eta bekaldetikan Flixaren gainetikan Zumaiara bueltatzea. Oso buelta polita da, eta edozeinei komentatuko nionekena.